Zure iPhone terminalerako aplikazio berriak nola eskuratu erakutsiko dizugu. Lehenik eta behin, App Storeren ikonoa sakatu behar duzu, hasierako mahai gainean, eta aplikazio guztiak agertuko dira. Facebookeko doako aplikazio instalatzeko sakatu top 25 ikonoa, izar baten simboloa duena. Kargatzen denean goiko aldean, top gratuitas aukeratu behar duzu. Orduan, Facebooken ikonoa aurkitu eta sakatu egin behar duzu. Bada aplikazioa aurkitzeko beste modu bat ere, sakatu luparen ikonoa bilatu eta idatzi Facebook App Storeko aplikazio guztien artean bilatu dezan. Hori egin ondoren, aplikazioaren deskribapena eta zenbait pantalla irudi agertuko dira. Deskargatzeko, sakatu aplikazioan eta instalaritza agertzen denean, hauta ezazu. Orain App Storeren saioa hasteko eskatuko dizu. App Store erabiltzen duzun lehen aldia bada. Appleko ID kontu berri bat sortu beharko duzu. Dagoeneko kontua baduzu, ID existente aukeratu, eta erabiltzaile datuak eta pasahitza sartu behar dituzu. Azkenik, OK sakatu eta hori egindakoan Facebook automatikoki instalatuko da bigarren mahai gainean. Orain, konfiguratu egin behar duzu. Lehendabizi sakatu Facebooken ikonoa. Sartu eskatzen dizkizun datuak, gero sakatu, eta aukeratu jakinarazpenen berri ematea nahi duzun, ala ez. Aplikazioa konfiguratuta geldituko da zure iPhone terminalean. Prozesu berari jarraitu behar zaio, instalatu nahi dituzun aplikazio guztietan.